Laroita hamar lagun bildu dira EHUko Bizkaiko kampusean, Leioan, Zubideiak gune irekian. Euskarak nola lagundu dezake gaur egun hemen bizikidetza indartzen, galdera horretatik abiatu da elkarrizketa soziala, 11 ikuspegi entzun eta adierazi nahi dituena hain zuzen ere. Euskara anistasuna eta bizikidetza gai nagusiarekin lotuta, euskara modu ezberdinean bizitzen duten parte hartzaileek beraien intereseko gaiak proposatu dituzte ondoren eztabaidatzeko. Proposamen guztiak biztara jarri dira ostean eta bakoitzak zein gairi buruz hitz egin nahi duen erabaki du, horren araberako elkarrizketarako taldeak antolatzeko asmoarekin. Ordu eta erdiko hiru txanda antolatu dira talde txikietan eta parte hartzaileek gehien erakartzen dituzten taldeetan parte hartu dute. Txanda bakoitzaren ondoren talde berriak osatu dira gai ezberdinak jorratzeko helburuarekin. Amaitzeko berriz ere biribil handi baten elkartu dira denak eta egunean zehar irteten joan diren ideia nagusiak ezagutzera eman dituzte ekintza proposamenen erakusketan. Azkenik parte hartzaile bakoitzak gune irekian bizitako esperientzia azaldu du jendaurrean. Ha habido un buen colectivo de gente inmigrante y eso a mí me ha gustado muchísimo. Esa diversidad se ha hecho realidad hoy en la práctica a través de la euskera. Que tratemos de estar como a favor de esa cultura, ¿no? De la reivindicación de la euskera. La importancia de compartir, ¿no? De escuchar y de, bueno, pues también en algunas cosas, ¿no? Algunos planteamientos que yo traía, pues ves otro punto de vista. Me voy con la sensación de nuevas herramientas o estrategias alternativas para aprender la euskera en el barrio, en la escuela, en el bar incluso, o sea, que yo creo que me voy con algo, me voy con cosas positivas. Ustez baino sakonagoa izan da, atxemandu biziki ongi antolatua zela, gune irekia bai, baina koadroa biziki argi zen, eta horrek lagundu du gaia aurreratzen eta sakontasunean ere irabazten.